Eta gaurkoan erakusketa baten berri emanen dizuegu, izan ere Kondestable Jauregian, Amaiur azken gaztelua izeneko erakusketa berriki inauguratu egin dute, urriak 29 hain zuzen ere, eta urtarrila bitartean hortxe izanen duzu ikusteko aukera. Horretaz hitz egiteko, hementxe dugu Juantxo Agirre Mauleon, Arantzadi elkarteko kidea eta Amaiurko gaztelu horretako arkeologia zuzendaria izan zara. Arratsaldeon eta ongi etorri Xaloara. Arratsaldeon. Bueno, erakusketa hau Amaiur azken gaztelua, Kondestable Jauregian daukagu ikusgai dagoeneko, zer daukagu ikusteko erakusketa honetan? Ibilbide bat, lur azpian azaldutako aztarnekin, ezpatak, kainoibolak, eta baita ere Nafarroako gizarteak bizi duena azkenengo mendeetan, Nafarroako konkistaren inguruan, dana isladatzen da Amaiurko gazteluan, eta baita ere artisten begiradak izango ditugu. Beraz, da nolabait ere nafartar guztion sentimenduetatik eta historiatik oso gertu dagoen erakusketa bat. Hiru esparrutan, banatu duzue hor Kondestable Jauregian erakusketa hau. Ze hiru esparru daude eta ze gauza ikusi daitezke esparru bakoitzean? Amaiur gazteluaren inguruan ikusi dugu urte hauetan, ez zegoela bakarrik altxorra lurrazpian, han Baztango haitza hartan. Baizik eta baita ere nafartar gizarteak bere bidetik egin duela gogoeta bat urtetan zehar. Eta hori baita ere azaldu nahi genuen. Eta baita ere bide batez, hasi ginenetik ikusi dugu nola artistek begiratu dute gaztelua, azaltzen ziren harresiak eta pixkanaka gaztelua irudikatzen ari zen. Ez genuen ezagutzen nolakoa zen, ze formak zituen, eta inspiratu dira eta egin dute nolabait ere arte lan bilduma eder bat. Beraz, hiru alor horiek antolatu ditugu Kondestable Jauregiaren barnean. Zaguan aretoan memoriarena da. Azkenengo alditan hainbertze aipatzen da hori, memoria historikoarena. Hemen badago baita ere memoria historiko bat. Nafarroako konkistaren alorrean badago idatzizko memoria bat. Eta hortan, bai egon dira, 16, 17, 18 mendeko gure kronistak eta gure historialariak idatzi dute. Eta bere idatzietan azaltzen da Amaiurko gaztelua nolabait ere erasotu egin zuten eta nola bertan egon ziren nafartar batzuk erresistentzia egiten. Beraz, hor ditugu 17, 18 mendeko liburu ederrak, pergamino modukoak, bai 17 mendeko hasierako bat, Fernando Aragoikoaren historia, edo Moret jesuitaren liburua, bere marrazki eder horiek, Nafarroko armarriekin, eta gero 19. mendean, hasten dira gure lehenengo historialariak. Juan Iturralde Izuit, Arturo Campion, Julio Altadil, eta ditugu bere jatorrizko liburuak. Bakoitzaren argazki bat eta bakoitzaren esaera bat Amaiurren inguruan. Ez dugu aldatu. Beraiek esaten zutena bisitarien aurrean jartzen dugu. Eta jatorrizko liburuak ikusteko aukera dute. Gero baita ere, jarri dugu hortan, nola eraiki zuten 1922an obelisko bat. Almandozko marmol txuriarekin obelisko bat eraiki zuten. Gaur egun, asteburu hontan bertan Zizurren egin dute ekitaldi bat eta Ziordian egin zuten baita ere monolito bat errepresio frankistaren ondorioz hildakoei, beti monolitoak eraikitzen dira. Gure Europako kultura honetan monolitoak eta erabaki zuten monolito bat eraikitzea, herritarrek dirua jarri zuten, hegoaldeko 4 diputazioei dirua jarri zuten eta inauguratu egin zuten. Bertan daukagu eszenatoki batean nola egin zuten omenaldi hura. Garai hartan guztio ginen katolikoak.
katoliko zintzoak. Eta orduan egin dugu aldare bat bezala, garai hartako meza liburuekin, eta garai hartako girnaldakin eta banderak. Eta horren ondoan altxor batzuk bilatu ditugunak gure herriko, Amaiurko herrian hainbat ganbaratan, idatzi benetaskoak, argazki bildumak eta bar. Eta islatzen dugu nola nafartar gizarteak beti izan ditu kontraesanak eta modu ezberdinak ikusteko bere iragana. Alde batean jartzen dugu Miguel de Orreagak idatzi zuen lehenengo monografia gazteluaren inguruan eta Victor Pradera. Miguel de Orreaga abertzalea eta Victor Pradera abertzale espainola. Victor Pradera erraten zuen Amaiur Gaztelean egon zirenak, traidoreak zirela, Nafarroa Frantzian sartu nahi zutela, eta ezkerrak aragoitarrak eta gaztelatarrak etorri ziela nola baitere Nafarroa espainola bihurtzeko. Beste aldetik, nabarrista guztiek erraten zutena zan, horiek zirela benetasko nafar zintzoak, eta leialak bere erregekin eta Nafarroako erresumanen independentziaren alde borrokatu zutenak. Orduan, bakoitzari bere esaldia, bere jatorrizko liburuak, batzu dira Miguel de Orreagak idatzitakoak eta Arturo Kampion zuzendutakoak dira dokumentu oso politak. Eta horren ondorio, beste eszenatoki bat daukagu zaguanen, nun azaltzen dira marmolesko obelisko zarraren marmolesko zatitxo guztiak. Zeta garai hartan ere bai, gatazka horretan, eta gure nafar identitatea nundik nora eramatekotan, lehergailu bat jarri zuten, 1931an, eta lehertu zuten obelisko hura. Eta hor baita ere, egon zan, jarri behar zan, Alfonso Amairugarrenaren Espainiako armarria edo ez. Arturo Kampion, Miguel de Orreaga, eta bertze batzuek, ezetz erran zuten. Zeta zan, monolito bat erresistentzia edun zutenen alde, eta ez konkistatzaileen alde. Orduan, zen olako eztabaidak, duela 100 urtekoak, gaur egun antzekoak baditugu, eta gero jaurrengo saltua da, Lauaxeta, olerkariak idatzi zuen Amaiur Gaztelu Baltza, euskararen berrikuntzaren, euskal pizkundearen adierazle bat, Xabier Lizardi bezala, pentsatu behar dugu zenbat aldiz bersionatu egin da poema hori barrok taldeak, folk taldean, Antxon Balberde, bertze batzuek, eta gure poeta esanguratsuenetako bada, fusilatu zuten Santa Isabel Kanposantuan Gasteizen, eta baino irikia zegoen munduari begira. Federico García Lorcaren olerkiak euskaratzen zituen. Eta nola ere berrikuntza bat ekarri zuen gure hizkuntzari, no? Baina, beno, hor dago beste pasarte bat, sentimentuz beterik, eta ja Eusko Jaurlaritzak, 36an, antolatu zuen gudaloste bat Amaiur izenekoa. Gazteak, 17-18 urteko gaztetxoak, hoie joan ziren laguntzera Espainiako Errepublikara, Asturiasera, eta han desagertu ziren gehienak. Eta, hor ditugu beraien jatorrizko banderina, ditugu baita ere Iruñan argitaratu ziren Amaiur izeneko astekariak, Kandido Saseta komandantearen pitillerak, eta altxor batzu daude, eta hori baita ere memoriaren parte bat dira, eta hurrengo saltua daia frankismoan guztia debekatuta zegoen, eta Jon Etxaide izan zen euskal pizkundea eta Estok Amairu edo garai hortako idazleen arteko zuria. Eta idatzi zuen Amaiur antzeslana, debekatuta zegoen euskeraz idaztea, bere isunak daude hor, jatorrizko idatziak, eta argitaratu zen Guatemala. Pentsa esazu, Amaiurretik Guatemalara, 1953an zetamen debekatuta zegoen. Eta ja ibilbidea bukatzen dugu, 1982ko berriz ere, berraltzatzen da monolitoa, eta horren inguruko beste vitrina bat dago, eta bukatzen dugu Jose Maria Jimeno Juriorekin gure
historialari maitea, eta beak idatzi zuen beste monografia bat. Horren inguruan, gure gizartea gogoeta egin du, bere ibilbidea egin du, bai nafartar erakundeek zer nolako erabakiak hartu dituzte horren ondoan, eta horren emaitza bada, Joseba Asironekin egin dugu erakusketa hau, eta bera da historialariare bai, bea da oso kultura ondare zalea, bea etorri zan Amaiur Gaztelura, eta arrantzigun lehen urtean, aizue, Amaiur Nafarroa osorako da. Posible dugu erakusketa hau egitea Iruñan? Guk Arantzaitik, erran genion, baina gu gaude Amaiurko herriarekin lanean eta Baztango udalarekin lanean. Beraiek usten badute, zuk zure hiriburuan, gure hiriburuan, lehenengo aldiz azaltzean, pues bai, eta baietz, eta elkarlan bat izan da, eta arrasongi. Beraz, erakusketa hau egiten duzen lehenengo aldia izan da? Bai, lehenengo aldia eta lehenengo aldiz pieza batzuk azaltzen dira. Zaguanen zegoen memoriaren aretoa eta gero patioan jarri dugu artearen eremua. Artistak beti dira artistak. Bere barnetik azaltzen dituzte gauzak, bere begiak beraiena dira, oso subjektiboa da, eta artearen oinarria hortan dago, askatasun kreatibo batean. Beraz, hor ditugu batzuk, Juan Luis Landa, komikilari ospetsu bat, Martintxo Altzueta, Gaztea, eta baita ere komikilari Nafarroako historiaren inguruan erreferente bat, badugu Jordi Bruren argazki konposizio eder bat, edo Treku, Josu Maroto, bakoitza bere estiloa, bere artea batek egiten du komikia, beste batek Xabier Morraz bezala bere mural erraldoia dago patioren erdi-erdian, nun azaltzen dira nafartar aurpegi oso ezagunak, eta guzti horrekin, eta artisten laguntzarekin, ikusten dugu ze sentimentoz dauden azpian, eta nola bizi dute persona eta artista biek Amaiur eta Nafarroako konkistaren inguruko afera hura. Eta ja, hortik bera, joanen gara, sala gotiko aldera. Sala gotika zoragarria arkitektura aldetik, 15. mendekoa da, eta bertan daude lurrazpian aurkitu ditugu altxorrak. Aparteko altxorrak, seguridadeko betrinatan daude, alde batean gazteluaren bizitza dago 12. mendetik hasita, 1812 arte, eta lotuta dago Baionako bidearekin, Iruña-Baiona bide horrekin, bide natural bat da. Pirineoak ez dira muga, zubi bat, bi aldetan bizi garagu. Eta hortan zegoen soldadu talde bat zaintzen gaztelua, generalki 20 soldadu, eta beraien armak ezipuntak, badugu alako burdinezko lantza edar bat, apartekoa, baditugu bere zeramikasko lapikoen zatitxoak, jantzien metalesko apaindurak, edo jaten zituzten animalien ezurrak. Guzti hori zuzenean ikusten dute, bisitari guztiek, eta baita ere azaldutako txanpon batzuk, eta horrekin lotutako jatorrizko pergaminoak. Nafarroako artxibo nagusitik hartu ditugu 4 jatorrizko pergaminoak, eta nola baita ere bisitariak ikusteko aukera dauka, beida, lurrazpian aurkitu dute, arresi bat, 5 dorre borobilekin, gero erdian dorre nagusi bat, laukia, 14. mendeko pergaminoa hemen dagoela, nola idazten dute, eta kontu bera esaten du. Orduan, artxiboan zeuden idatzizko dokumentoek, erraten zutena guk aurkitu dugu lurrazpia. Eta bitxikeri bat bezala, beti aipatzen dut, badagoela urrezko dukat bat, oso txanpon edarra, zoragarria, ez ditugu horrela aurkitu gure bizitza osoan, eta oso gutxitan Nafarroako arkeologian, eta Enrique Laugarrena, Nafarroako Blanka erreginarekin ezkonduta zegoena, eta hori azaldu zen, bertako gaztekin lanean geundenean, baino azal-azalean, eta gure gazteluan moldakuntza handiak egon dira, eta zegoen justo
anis las cadenas gaur egungo botellaren kristalen ondoan. Oso nahastuta dago, baina pieza apartekoa. Eta, bueno, Erdi Arokoa eta gero sartzen gera nolabait ere ardatza den eremuan, konkistaren garaiko aztarnekin. Daukagu burdinezko atearen errekreazio bat, 500 kilokoa, eta Donestebeko errementari bati konkistatzaileek agindu zioten Amaiurko gazteluaren atea burdinez blindatzea. Dokumentu hori bertan dago. Azaldu diren beste hiltze haundi horien buruek baitare bertan daude. Eta marrazki bat atearena. Horrekin sartzen gera ja momentu berezi batean gure gazteluaren eta Nafarroako historiaren hamarkada potente batean 1812-1822 tartean, tarte horretan Nafarroako gerra dago. Espainiarrak sartu dira honea, eta ja da azkenengo saioak. Gaur egungo gerrak bezala Irakekoak eta bar, 10 urte luzetan zabaldu zen gerrateura. Eta orduan gazteluan zer egiten dute gure Erdi Aroko gazteluarekin haunditu. Artilleria zabalduta dago gerra guztietan. Orduan Erdi Aroko gazteluari eranzten diote beste gotorleku batzuk, borobilak direna, kubo modukoak, eta hor goitin jartzen zituzten artilleriako piezak. Gehiago babesteko, ez? Babesteko eta erasotzeko. Orduan, ja kontrolatzen zuten, etortzen zan etxaila, eta hor aritu ziren lanean. Eta bitxia da, zeta gu gaur egungo arkeologoa moduan, sensibilitate batzu ditugu. Besteak beste nun daude emakumeak, nun zaudete. Beti saiatzen gera, harri azpian edo idatzietan bilatzen, nun zaudete. Eta hemen azaldu zarete, pasarte bakarra, 800 urtetan, azaltzen dira, emakumeen zerrendak nola egiten zuten lana eraikitzeko harresi horiek eta hurbiltegi horiek. Azaltzen dira, emakume guztien zerrendak eta bakoitzari zenbat ordaintzen zioten. Langileak ziren. Hor zaudete lanean. Eta baita ere, beraien abizen guztiak euskaldunaz. Eta beti nahi dugu ikusi emakumeak eta euskara nun dagoen. Eta idatzaizko dokumentazioan desagertuta zaudete. Bai euskara eta bai emakumeak. Baina hor zaudete. Da, Nafarroako izarearen parte bat nahita nahiezkoa, bestela ez ginak hemen egongo. Eta, bueno, egiten ditugu olako keinu batzuk, eta daude, adibidez, eraiki zuten hurbiltegi bat, aljibe bat, eta hor barnean aurkitu ditugu zeramikasko txarra ederrak, bi lantza punta zilarrezkoak, musu gitarre bat zilarrezkoa, zilarrezko azala duen giltza bat, eskupilota bat, kaiku moduko oporra, egurrez egindakoa, eta saski batzuen baita ere zumeen edo urritzez egindako horrelako eraztunak. Guzti hori konserbatu da, eta 200 urtetan egon dira lurrazpian, 4 metro lurrazpian, oxigenori gabe, argiri gabe, eta baita ere uretan eta temperatura berdina. Beraz, organikoa diren elementu guzti hauek zorionez konserbatu dira. Konserbatzen dira, ez? Bai. Zeta, Euskal Herri berde honetan, pagadiz beteriko Euskal Herri berde honetan, egurra nun nahi dago, eta monte komunalak ditugu. Eta ditugu zurginak, arotzak oso onak, ezta? Eta beraz horrekin landu egiten zuten. Erdi Aroko ezer ez dugu aurkitu. Eta dana usteldu da, baina daude ehundaka eta ehundaka burdinezko hiltzeak. Baina justo hurbiltegi honetan azaldu dira gauz horiek. Eguneroko tresnak zirenak eta gero eraikuinan erabiltzen zituztenak. Beraz daude gauz hauek eta beste bi bitxekeri oso ikusgarria direna dira kainoi bolak. Kainoi bolak 14 kilokoak, dozena inguruko bat aurkitu ditugu, batzuk kalibre handikoa, beste bat txikiagoa, eta horrek adierazten du gatazka bat egon zala. Konkista etzan
gauza lasai bat, bortitza izan zen, sufrimentuz beterik, indarkeriaz beterik, etorri zen Europan zegoen armada honena, Espainiarren ejertzituak ziren honenak, eta hau zen erresuma txikiak. Eta orduan, 10 urtetan ja, dana zanpatuta gelditu zen. Arma horiek eta proiektil horiek dira gatazka horren adierazleak. Beraz, batzuen ikuspegi historikoa desmontatu egiten da, ez? Honen bidez. Batzutan entzun dugu bertsio bat esanez, anexio lasai bat egon zela, Nafarroako... Bueno, anexio hitza da konkistatzaileek erabiltzen zutena. Garaileen ikuspegia da. Gaur egun ere batzuk erabiltzen dute. Baina ja, nire ustez 2012 urtean, gu irakurtzen egon gara, egin ziren, jardunaldi argitaratu zituzten liburu pila, irakurri ditugu, eta ja, nola ere, zabalduta dago alor guztietan, baita ere Nafarroako Unibertsitatean, konkista bat izan zala. Konkista bat izan zala, eta gu lurrazpian aurkitzen duguna, bada horien adierazlea. Eta da, konflikto baten ondorio sortutako aztarnak dira, guk ez ditugu asmatu. Beraz, 2012 mendean, nire ustez, bai gure erakunde guztiak eta baita ere politikari gehienak onartzen dute izan zala konkista bat, nola baita ere kanpoko erasoaldi bat egon zala eta indarkeriz betetako hamarkada bat izan zala. Hori gertatu zen eta gaur egun, aldima dituzte beste egitasmo politikoak, hori beste kontua da. Baina, zorionez, 2012 urtean nori zabaldu zen, historiografia berritu izan eta ikuspegi zuzenagoa egin da. Eta gure gazteluari begira berriz ere, gero badaukagu gure betiko ezpata. Hemen ikusten duzuna, ezpata osorik azaldu zen, Amaiurko ezpata izenekoa, eta, hemen erakusketaren azalean jarri dugula, eta nola ere ikurra bihurtu dugula, eta ikusteko aukera dago. Eta baita ere, egin dugu eszenatoki bat, nun daude Industen, Labianoko gazte bat, eta Andarruko beste neska bat, eta biak ari dira ja momentuan ateratzen ezpata. Dago replika bat, eta nola egiten dute lana arkeologoak. Beraz, hori da aurkitu duzuen altxorra? Altxorre maitatuena edo... Beno, altxorra guztia behiratzen dugu. Gero daude pieza batzuk, arkeologian betetzen gaituzte, ez da, asaltzen danean hau, momentu batean, ni nengoen inspekzioak egiten, eta handi 20 minutura etorri nintzanean, aurkitu nintzen asaltzen ari zala ezpataren kirtena lurretik, no? Orduan dian, momentu oso politak, bizi egiten direnak, eta azken batean... Ordu asko ez, ematen dituzuean... Hori da, 800 urte hor egon da, inor ikusi gabe, asaltzen duzu, eta da gure Nafar herriaren patrimonio bada, edo hurbiltegian gaudenean, eta aurkitzen dugunean, han behi-behian erabilitako pozala, kubua, egurrezkoa, bere burdinezko eraztunekin, eta kirtena, eta ikusten duzu, eta dira elementu zuzenak hango biztanleekin edo han egon ziren personekin lotutako eguneroko tresnak eta armak eta dira momentu oso politak. Modu batera ez, bidaiatzen duzu 16. mendera, ez? Bai, eta bide batez ari zara historia egiten. Batzutan pentsatu egiten dugu, Iturralde Izuit bat, edo Arturo Kampion bat, edo Jose Maria Jimeno Jurio bat, erakusketa hau ikusten nola gozatu ingo zuten. Hori baita ere barneratzen dugu. Ongi, Arantzadi elkartetik duela 10 urte, ez? Gutxi gorabehera iritsi zineten Amaiurrera. Nola aurkitu zenuten gaztelua eta 10 urte hauetan nola aldatu da? Eta zer ikasi duzue 10 urte hauetan?
Beno, 2008an deitu zuten Amaiurretik, eta handik bi egunera bertan geunden. Beraz, deseiotan zereten ara iristeko. Azaldu zen bidean, eta segituan hartu genuen gonbitea. Ez zeukaten dirurik, guk ez da ere, baina gogoa bagenuen. Beraiek jakin nahi zuten bere menditxo hartan lurrazpian zer zegoen, Gaztelu mendi hartan. Eta hainbertze aldiz telebistan ikusten zituzten mundu osoan zehar zehaltxorra zeuden lurrazpian, eta beraiek jakin nahi zuten zer zegoen bere herrian, ez? Orduan lehenengo planteamendua izan zen auzolanean, metodologia zientifikon batekin, eta euskaraz egingo genuela. Amaiurren aurkitu genuen baita ere aukera arkeologia euskaraz egiteko. Beraz da Aranzadi, bere dozenaka indusketa arkeologikoen artean, bakarra euskara hutsez egiten dana. Ta nahiezkoa da, bertara joateko euskalduna izatea. Lehenengoa aukera lortu genuen, eta dana anetzegoen ezer. Sasia, kurritzak eta obeliskoa erdian. Eta pixkanaka, hasi ginen garbitzen ora, eta ja, 30 zentimetro lurrazpian, 10 zentimetro garbitu eta gero ja saltzen ziren garai bateko arresien paretak, dorreen oinarriak, momentu batzutan 6-7 metro altuera daude. Eta guzti hori garbituz eta paisaian uztartuz, azaleratuz. Eta azken batean, Baztanen bukaeran, ja da Pirineoko pasabidea, hantxe bertan gaztelu bat zegoen. Eta guk atea behar genuen gaztelua eta paisaian sartu. Eta jendeak ikusi nahi zuen, etzan edozein menditxoa. Eta 11 urte eta gero ja ez dago obelisko bat. Dago gaztelu bat eta erdian dago obelisko bat. Aldea da haundia. Beraz, kondestablen ikus daitekena da azaldutako guztia, baino Baztango txoko hartan, Pirineoko txoko hartan, ja ikusten da gaztelu osoa. Eta ja ibilbide bat egin dugu, eta ibilbide horretan sarbideak, seinaletika, musealizatuta dago. Guzti hori, behin da berriz, erraten dudan moduan, auzolanez egindakoa. Arkitektuak, ingenieroak, herriko bizilagun guztiak, arkeologoak, eta da modu bat... Denak elkarlanean, ez? Zaretu zarete. Elkarlanean, oso gironean, eta nahiz eta dirurik gabe, eta batzutan gure gobernuaren urruntasuna jasoz, urrun egon da gobernua, orain ja ez, aurrera egin dugu, 10 urte hauetan. Uda guztietan egoten zarete, ez? Uda guztian, 2 aste segitun egoten gara. Jotazulanean. Hori da. Eta baita ere, nola baita ere, kultura ekintzak egiten ditugu, eta gero urtean zehar txostenak egiten. Amaiurko gaztelua nolakoa zen, karo, lehen komentatu duzunaren aldetik, hor mendez mende eta historiaren garai bakoitzan aldatuz joan zen, ez? Gure Nafarroako historia bezalaxe, lehenengoa zen Erdi Aroko gaztelu bat. Txikiagoa. Txikiagoa, konkistaren garaian haunditzen dute, batez ere haunditzen dute Amaiurko gaztelua, hor sartzen dute bere aurrekontu handiena, eta Iruña. Eta Espainiarrak daude Mauleko gazteluan eta Donibane Garaziko gazteluan. Orduan, Nafarroako erregea berriz ere erresuma berreskuratzeko bide zuzena zeukan Baztanetik. Horregaitik, konkistatzaileek egiten dutena da haunditu gaztelua. Eta gero, ja 1822an egiten dutena da lehertu gaztelua. Ikusten dute Nafarroa menpean eukitzeko kontrolatu behar dutela hiriburua. Hiriburua kontrolatuta, Nafarroa osoa kontrolatzen da. Beraz, lehertu egiten dute. Eta uzten dute gaztelua utzita, eta han
bertakoek erabiltzen dituzte hango harri landuak, eliza berrera ikitzeko, eta bar, eta bar. Eta zema jende sartzen zen gazteluaren barruan? Ba... Militarra izuen bakarrik edo herritarrak ere hor bizi ziren? Ez, gaztelua zen erregearena. Eta orduan, beak izendatzen zuen alkaidea. Eta bertan egoten zen, 12 bat, 20 soldadu. Gerra garaian igual 200 sartzen ziren. Baina zen Beraz handia zen? Bueno, haundia, Nafarroako gazteluen artean, nahiko handia. Baina generalki bere funtzioa zen bidea kontrolatzea, bide sariak eta eguneroko bizitza kontrolatzea. Baina 200 sartzeko modukoa, bai. Eta hori, konkista garaian, 200 bat egon ziren. Gero, nazioarteko... Adibidez eta Herriberriko gazteluarekin ez zuen zerikusirik, ez? Herriberriko gaztelua batez ere zen egoitza bat, zaharberrikuntza ezberdinak izan ditu, eta da Erdi Aroko gaztelu bat. Herriberriko gaztelua ez dago prestatuta artilleriari aurre egiteko, harresi altuak dira. Ez dira Ciudadelaren moduko harresiak, 17. mendekoak, 16. mende bukaerakoak dira harresi iaia etzanda daudenak ikusten ez direnak, lubizia daude tartean, oso zabalak, artilleriak egin behar du bota, proiektila gora eta gero erori. Erdi Aroko gazteluak dira altuak eta kainoi batzukin segitu apurtzeko modukoak. Beraz, hori egin zuten, eta Amaiur etzan hor bakarri gelditu, konkistaren garaian. Gero ja, 17. mende hasiera, 1627an berriz ere berreraiki fase bat eduki zuen. Espainia eta Frantzian arteko, erregeen arteko liskarrak ziela eta etzan sekulan erabili, baina hor daukagu beste bi panel eta vitrinak. Eta gero ja, gu Europan gaude, iraultza frantziarra ondo-ondoan genuen, Errepublika zalea sartu ziren, eta han bere kuartela egin zuten Amaiurren. Gero Karlistan garaian ere bai, erabilia izan da. Eta gero baita ere, frankismo garaian, ikusten dutenean, fascismoak derrotatuak izan direla Europan, Franco gelditzen da eta bere regimena beldurtuta eta eraikitzen dituzte bunkerrak Mediterraneotik Atlantiar Ozeanoraino, Irundik Porbouraino, eta eraikitzen dituzte bunkerrak. Ditugu Ultzamatik, Erronkarin, toki guztietan. Eta Amaiurren gazteluan, gainean eraiki zituzten bi bunker eta hainbat trintxera. Hori baita ere, barneratu dugu. Eta azkenengo udalostea, edo han egon diren azkenengo militarrak izan dira Amerikarrak, Ipar Amerikarrak, Gorramendiko base hortan. Beraz, gaztelua aitzaki hartuta, ikusten dugu gure nafartar gizarteak nola bizi duen historia, nola nazioarteko politikak baldintzatu egin gaitu, eta guzti hori, saltzen dugu jendearen aurrean, jatorrizko objektuekin, jatorrizko idatziekin, eta garaiko ikerlari eta bizilagunek esandakoarekin. Beraz, bisitariak atea behar duena da bere irizpide propioa, bere erlatoa propioa, eta hori da erakusketa honen helburua. Osongi, Juantxo, beraz hau guztia ikusteko aukera izanen dugu urtarrila bukaera arte, Kondestable jauregian, Amaiurko historia ezagutzen ez duenarentzat leku paregabea, ez? Hori da, nire ustez aukera ezin hobea, Iruñera etortzeko, bisita gidatua daude, dohainik da guztia, sarrera eta bisita gidatuak, euskara taldeentzat, euskaltegientzat, euskal zale guztientzat, arrazongi hartuko ditugu guztiak eta gidariak izanen dira Arantzadiko arkeologak. Beraz, aprobetxatu aukera hau, urtarrila bukaera arte irikita dago eta animatu zaitezte. Osongi, guk hemendik ere gonbidatuko dugu jendea parte hartzera eta gure historia hobezagutzera ere. Mi esker, Juantxo, eta nahi duzunean ere gonbidatuta zoete xaloara. Mila esker handiz.